Gaurkoan hemen Korta enpresa etorri gara bizitan, eta bertan ikusi dugu ba, enpresa txiki bat, nola nazioarteratzen den, ze apustuko egiten dituen, eta benetan ni poztu nahuena da, proiektu berrien ikuspegitik, Gipuzkoan bertako ikerketa zentruekin daukaten lotura hori azpimarratzea, ez? Apustu berri horietan ezagutza sartzen dute geroz eta gehiago, eta Gipuzkoan bertan dagoen ezagutza ari dira horretarako erabiltzen da. Nik uste dut hori bereziki pozgarria dela, eta etorkizunari begira egin bai dituen apustuetarako hori notizi eta berri oso ona.